egin ez da behinik, beriztuko neukez, olako hiru momentu edo zer esateagatik, edo hiru adibide, ez da, nahiko bata izango litzateke Venturin lanak, ez da, 2006an argitaratu zaben Complexity and Contradiction in Architecture, eta horren ondorioz edo Scott Brownegaz, askoz ospetsuagoa dan, 2012ko Learning from Las Vegas, ezagutuko duzuela gerora, Joseba Zulaikak eta Ana Maria Guaztek parafraseatu izauien aprendiendo del Guggenheim edalako zer. Ez da, bai, bueno, zelan eukida honolako bizitza luze bat, ez da, liburu honek. Eta hemen bere leloa less is more, hau da, less is more Mies van der Rohen zeran lelori parodiatuz. Parodia nagusia izango da behin momentu honetan, estetika negatibista horretan. Bueno, ez nahi luzatuko, badakizue Venturik edo aldarrikatuko proposatuko dagoena daulako estilo erriko, baino pop edo bernakularra populista esango neuke, ez da? Las Vegaseren edo aurreko formen purutasunaren aurrean eta bar, ez da? Eta Las Vegasen modeloa. Bigarren adibide edo, arkitekturan edo, brutalismoa aukeratu dut, eta... Ostras, non sartu dut, eta nire ustez, lehen Asturias esatie, beste berba bat horretik negatibistan da distopia, ez dakit esan dudan. Eta nire ustez, brutalismoa sortzen danean, justo, naiz eta nahiko paradogikoa da, edo lan ikusten dut nire hitzat. Da mugimendu bat, mugimendu modernoaren jarraipen zuzena, dana, eta gainera, olako dorreak eraiki zirenean euron asmoa benetan zan bizitza komunalerako proiektuak egitea, kontun izan behar dugu Londresen gagozala, Britania handiko jendearentzako alturan edo bizitzea da, ezin dabe ulertu, eurentzako ongizatearen edo ikurra da horizontal. Gu bagago zoituta olakoetara, edo laugarren piso baten bizitzea da, eta eurentzako neko agresiboa zan brutalismoaren bere momentuan, ez da? Da, gurean adibidez, estilo brutalistan egindako arkitektura nik ez da ezagutzen, bai egeizenak elizak dira. Eurek daukie etxe horratzak, guk elizak. Ez da? Gero da, gertatu egin dana zer izan da. Denboraren poderioz ikusi da zelan bai euron utopia eta bai gurea edo dinot Euskal Herriko utopia biek edo frogatu ez dabela funtzionatu. Etxe hauek, bazakit, naranja mekanikako eta olako distopiak edo datozku ekarpetzen dozku burura, ni olako baten bizi izan nintzen 2 urtez edo, eta ez eben funtzionatzen, eta bihurtu nintzen olako marginazio sozialarako edo lekuak. Lehen Pedro G. kontatzen egin dana 3.000 bigendazen kasua gauza bera. Olako droga trafikoa, ez da gizte non. Gauza kurioso bat gertatu egin da, azken urtetan hau eta hau, barbikan jauzen ezteik batez, nietzako betidanik izan da gauzarik bizitzeko amesgaizto bat, bihurtu egin dira olako modazko lekuak. Oso garestiak dira, Britania handiko jende modernoen eta beratzena hemen bizi dira. Benik badinatzuet, amesgaizto bat ala, zenik ikasi nauen hemen 82an, eta espazia bat nazka jarri zera, hortik egitzen, nire ustez. Eta bueno, eta honegaz, ez dakit hemen txorrada bat nekan sartuta, ez dutzen denun baten talde post-industrialaren izena, badakizue alemanez dela eraikin berriak edo jausten, eta nik uste eurok izatez honetaz zeudela, brutalismotaz, 80. hamarkadaren hasieran hasi zirenean edo 70. hamarkadaren amaieran.
Eta hirugarren adibide moduan, arkitektura erradikala hartu dut, danok ezagutuko zuen Continuous Monument superestudiona, eta hauek bestiek ez bezala benturik idatzi, bai eraiki itzen zauen, brutalistek eraiki itzen zauen pilo bat, hauek ez eben eraikitzen, eurek egiten ebena izaten zen, idatzi eta kritikatu ordu arteko nagusi izan mugimendu moderno arkitekturan. Eta kasu honetan argi dugu hemen daukaguna zera da, kapitalismoaren edo sistemaren kritika zorrotz bat, ezta? Eta, bueno, azken batean hemen ikusten duguna da olako zientzia fikziozko paisai distopiko bat edo irudikatzen da dela, ezta? Gerora, eurok proiektatu eta brutalistek gauzatu, paisai distopiko hori. Gero, niri bai gustatzen jatala hola koinzidentzi bat, koinzidentzi, ez dakiz lan ditzu, momentu horretan zelan literaturan be, adibidez, J.G. Ballard batek, 75ean, hor bukatzen da nik aukeratuko esparrua, ez, 75ean guretzako Franco hiltzen da eta Vietnamgo gerra amaitzen da. 73an be, petrolioaren krisialdia azten da, beraz bada momentu mugarri hitzate da dezakegu, ezta? Bueno, nik onartu behar dut, lotzatzek. Ni asko gustatzen jat Ballarden literatura, zeo zer irakurri dut, bai, hau ez dut irakurri. Bai, berari buruz bai. Hemen kontatzen dana da, etxe horratz moderno, supermoderno baten autonomoa edo moduan edo diseinatutakoa. Gertatzen den edo sortzen den olako paisai distopiko bat euron artean violentziaz beterikoa eta bar, eta orduan hori topatu nabenean hau, beti irakurtzeko gogoan eukalako eta besta, esan hauen, ostras, hori badaki non inspiratu zen David Cronenberg, pelikula hau Shivers izenekoa, erderoz beste izen batako, ingelesez beste titulo bat, nik ikusi nebanen da, Cronenberg lehenengo pelikula, nik ikusi nebanean, da Romeron olako zombien pelikuletan apur bat oinarrituta edo, bai kontatzen dana da, etxe horratz Ballardek urte berean konturatu zaitzezie, ez batek ez besteik ez egin jakingo zer bestea zetan ebilen, ez da? Kontatzen dagoena da olako histori bat, bai, zombiak edo dira, eta nire nahi azan YouTubetik jaiztea gauze bat, bai, komentatuko txuet. Topaizuile link bat hor, kontako txuet beste egontu baten. Bai, nik pentsatzen eban, lotura zuzenagoala, ze badakizue Cronenbergek Crash eleberria adaptatu izauelan Ballardena, eta Crash, Concrete Island eta High Rise honen irurek osatzen dabe olako desastre distopiko hiritarren olako trilogia Ballarden kasuan. Beste hauze batera, ez dakit ni joan ezatera, momentu honetan. Bai, honegaz lotuta be, ja sartu naiz ezke ja Googleek hori dauka, azte zara, eta ezke dana lotzen da, hemen topatu dut, hamarkadan hasiera honetan edo hasieran modaz jarriko den genero bat izango dela desastreen, la aventura del Poseidón edo el Coloso en Llamas, zala olako etxe horratz berri bat edo zela sua, ez dakiz den motre gertatzen jakon, hartzen dauen eta olako beste paisai distopiko bat, beste ikur bat, arkitektura edo moderno, edo proiektu modernoaren porrotaren edo ikur modu. Orain nire esparrura eramango dut kontua, Gordon Matta Clark artista bera berez formazioz edo, nahiz eta bere aita Matta Etxaurren pintore txilarra izan,
berak arkitektura ikasketak edo, ez dakit, hasi edo maitzu, hasi nintzat bai. Eta hortik arkitektura eskolatik urtein zauen mugimendu modernoaren eta Le Corbusierren nolan kritikari eta borrotatzaile amorratua eta profesionalizatua. Bere lan guztiak ikusten badugu zen, honek dira bere hiru erakusketen izenburuak. Anarkitektura, anarkia eta arkitektura hartuz, Nothing Works, berak behin eta berriro aldarrikatzen dago kaosaren eta desordena den boterea, planifikazioaren aurrean, eta disfunzionalismoaren edo indarra. Eta form follows function, forms follows function, hau da, formak edo erabilerak edo markatzen dago forma zelako izan behar dauen, kasu honetan formak utz egiten dago, ezta? Hemen daguz, ezagutuko zuez karreratik edo lan hauek, ezta? Berak arkitekturan egindako interbentzioak. Eta, 75an, 77an edo hil egingo da niko gazte Gordon Matta Clark. Eta, zelan gurezen poliaz? Ondo ez da? Aurrera. Orden simbolikoaren lerketa, arkitektura modernoaren lerketa. Hauneko apur bat zera ikusiko duzuenez oso literala edo adibide oso literala topatu dudaz eta hemen dakartzu dudana askoz de literalagoa da. Barrioa, ez dakizke denbora guztiten agertu. Bada espadan, nire ideia zen galtzekotan beti neukala bai, ez dakit gana, hemen, ez da, hemen geratuko gara. Orden simbolikoaren leherketa, arkitektura modernoaren leherketa. Zinean edo sartuko naiz, eta beste adibide bategaz, eta Fabrizki Point pelikula, Antonioniren pelikula ekarriko dut hemen, zatibi ekarriko daz. Eta, ez dakit badakizuen blow up egin da gero Antonioni estatu batuetara doa, eta justu harrapatzen dauz Kaliforniako, Kalifornian nolan grabatuka dago pelikula, eta ondo den iztilu eta ikasle mugimendu guztia Vietnamgo gerraren kontrakoa, eta hori irudikatuko da, holako era niri, ez dakite, apurbet nire aldetik, niko maltsurre da esati hau, erabiliko dut, nire pelikula asko disfrutatu noen, hemen aprobetsatuko dut, horterismoaren edo adibide moduan erakusteko ez hau, hemen datorrena, bezik eta gerora. Hori gero ikusiko dugu. Hemen agertzen dena, Paolo Soleri, arkitekto italiarra, Amerikan lan egindakoa kontratatu edo zauen Antonioni, da berak proiektu komunal bat edo egiten hasi zen inguru horretan, ben orainen ez akordatzen, eta orduan Paolo Soleriren eraikin badugu, behimotin dago akordat Falling Water eta olako askotan ikusi dugu zen olako eraikinek, akorda zaitzezie North by Northwest pelikulan, Hitchcocken pelikulan berrotan meretzikoa edo dela, Falling Waterren olako bertzio bat edo Bandam House erabiltzen dara, honek badauka olako kutsua. Eta, izi dugu naiz eta ikusiko dugu. Disfrutatu, zer disfruterako funtzionatuko da, ezta?